Ni Satoko naiz, Antxon bizi naiz, eta duela 20 urte etorri nintzen Euskal Herrian. 6 urte daramatza euskartegian ikasten ari naiz. Nire araba ikastolara joan zenean hasi nintzen. Baina nire prozesua eta ikasteko ritmoa oso motela izan da. Nire eguneroko bizitzan ez dut erabiltzen. Azken urtean mintzalagunarekin praktikatzen ari naiz. Oso lagungarria da eta trikitisa jotzen dut eta nire irakaslearekin eta ikaskidearekin hitz egiten dut. Euskaraldia parte hartzea aukera ona dela uste nuen, pixka gehiago erabiltzea eguneroko bizitza, tabernan edo dendan praktikatzeko, bai. Animatu Euskaraldia.